Saharan bi aldiz egoteko aukeri izan dut, eta asko harritu ninduen ze batute dauzen familiek, zelako lotura estu edekien euren artien, eta zenbat maite dabilen elkar. Beraz, niretzako herri saharauiek etxien esan egedeko. Publikoak geuk transmititzen dugun berotasun hori sentituko da dela, berotasun hori jasoko da dela, eta horregaz batera uste dut beste famili txiki bat eratuko dela, eta bilotzak batuko diela, eta uste dut oso ederra izango dela.